Bigarren ataletan ahaldundu atala izango dugu, literaturan eta soziolinguistikan atalak egongo dira ahaldundu atal horren barruan. Batzuetan literatura izango da lehen atala, beste batzuetan soziolinguistika, bai. Erronkari begira beranduago joatea komeni den gaiaren arabera. Eta ahaldundu literaturan zer topatuko dugu edo nola josi dugu atal hori itxaso? Bueno, lau zati ditu txati honek. Alde batetik, gaira hurbilpena egiten dioten zenbait ariketa txiki eta jolaste daude, hamaseigarren mendera gaur eguneko ikuspegitik nolabait ere hurbilpena egiteko. Eta bueno, hemen pixkat egiten dena da jolastu, aurre ezagutzak aktibatu, baina dena oso modu ludikoan egiten da. Bigarren zatian berriz, ja, testuak aztertu egiten dira, ikuspegi literario batez, baita testu ingurua ere bai. Eta hirugarren atal baten, bukaeran, sareratzen deitzen den zatia daukagu, eta honek balio du ikasleen ezagutzak ebaluatzeko. Eta horrez gain, ja, bukaeran, biltegi moduko badago, eta biltegi honetan, ikusi kasu honetan ikusten da ahozko eta jatzezko kultura diburuzko, eduki teorikoak jasotzen dira, nola baitera aurreko ariketetan lantu ez direnak, ez? Bueno, hemen kasu honetan Etxepare, Leizarraga, eta ahozko literaturari dagozkion baladei buruzko zenbait ezaugarri jasotzen dira. Biltegiaren asmoa ere bada, aurretik ariketak egin ahala, biltegira jotzea, kontsultak egitea, eta modu horretara gure asmoa izan da testuen bitartez beraiek joatea eraikitzen garai hartako testu inguruaren eta literaturaren inguruko ezagutzak, baina gero bukaeran izatea horien bilduta, ez? Beraz, hasiera batean beraiek joaten dira testuak irakurriz eta galde erantzunen bitartez eta hainbat gogoetaren bitartez garai hartako literaturaren testu ingurua eta literatura irakurtzeko baliabideak bere ganatzen, baina gero bukaeran garrantzitsua iruditu zaigu biltegi moduko bat esateko, hauek dira oinarrizko kontzeptuak garai harri buruz kontuan izan behar ditu. Eben txukun eta ondo jasoak. Nola daukagu antolatuta literatura liburu honetan? Daukagun antolamendua da kronologikoa. Eta landuko ditugu 16, 17 eta 18. Mendeak ebaluazio bakoitzean urrenez urren. Gainera, mende horiek ez ditugu modu isolatuan landuko. Baizik eta egingo duguna da, mende horietan lantzen ditugun testuak elkarrizketan jarriko ditugu bai beraien artean, baita gaur egungo testuekin ere. Ezta? Hori da. Eta testuen arteko irakurketa kate hori eta irakurketa konparatu hori lantzeaz gain, askotan egingo ditugu ere testu literarioak beste disiplina artistiko batzuekin harremanetan jarri, ez zubi hori ere eraikitzeko.